San Miguel Ligan, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. San Miguel Ligan, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. Arratsaldeon guztioi Bermeotik. Bermeoko ikurrinaren 32. edizioa gaurko honetan hemen. Ikusi duzue, futbolaren atzerapena, gaurko honetan ekaitz giroa dugulako. Hemen ere bai, haize ufada handi batek hankaz gora eraman du klubetako ordezkarientzat prestatutako toki hori. Toldoa eta beste hainbat tramankulu joan dira egan egiten, baina dena normaltasunez, estropada atzerapenik gabe, egiteko moduan azken orduko goraberarik espada bintzat, eta badakizu lehenik eta bengo igoera fazeko lehen jardunaldi izango dugula hemen Bermeon, 4 arraun elkarte postu baten bila, eta Galiziatik Meira eta Amegrobe dira, Euskal Herritik Getaria eta Zumaia leia horretan ari direnak, eta esan bezala tentsio egun ikaragarria, hor igoera fasean arituko diren 4 arraun elkarte hauentzat. Azkenean, Astillero, San Miguel Ligako 11. Playoff edo igoera fase honetatik kanpo geratu da, azkenean Kans epaileak erabaki hori hartu zuelako, epaile gorenak, eta Pedreñak jetxi eta gero utzitako tokia izango da orain, beste 4 hautagai hauek hartu nahi izango dutena. Gero, Bermeoko ikurrina jokoan, Bermeoko 32. bandera, eta demoraldi hasierako zigorra tarteko, Urdaibai arraun elkartea azkenean 10. izan da, eta ez hemen etxean bandera bila arituko, eta hori jakina oso albiste garrantzitsua da. Ea zer dioen gure adituak Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon? Baita zuri ere, Mikel. Bueno, azken asteburua, Donostiako banderaren ostean hementxe gara, Bermeon klasiko bat, bihar El Corte Inglés bandera, gainera asteburu honetan igoera fasea, eta 4 arraun elkarte hauentzat hilala biziko estropada bai gaurkoa eta baita ere biharkoa, Ibon. Hori da, Mikel, hoxi nabarmenduko nukenik, izan ere liga matematikoki erabakita ez, baina Hondarribiak oso eskura dauka, gero bandera klasiko bat ere jokoan dago, gaur Bermeo bezala estropada eremu oso berezi batean, baina nik uste dut arraunzalea batez ere, playoffaren zai dagoela, eta 4 entrenatzaileekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta guztiak, orain lehen esan bezala ekaitza jodu, orain ekaitz ondorengo barealdia ikusten ari gara momentu hauetan, baina denok gaude pixka bat ikusgai, giroak eta zer egingo ote duen, eta nik uste dut, hemen Bermeon beti bezala, arraun arratsalde paregabe bat ikusteko atarian garela gaur ere. Ederki, Basara Gandara lankideare agurtuko dugu, aipa dezagun gaurko honetan ordezkariek ez dutela aterperik izango, haitze kolpe handi batek aurretik eraman duelako beraientzat prestatutako tokia, eta alde horretatik gora beratxoa. Azken asteburu honetan, arratsalde osara, nola ditugu klubetako ordezkariak estropada garrantzitsu honen ataria? Arrastion, Mikel eta Ibon eta ikusentzuleak. Egia esan zeuek ondo aipatu bezala sekulako ekaitza izan dugu lehenago, eta izeufada batek dena eraman du. Hemen Francisco Javier Garate goraintxe bertan esan digunez, duela 20 urte armaiarik eta ordezkarientzat ez zegoen, eta badirudi bueltatu garela duela 20 urteko egoera berberetara. Hemen dena dago prest, urduritasuna eta tentsioan nabariak dira, badakizuek gaur asko dagoela jokoan, batez ere, igoera bilatu nahi duten traineruen artean, badakizu estropadan zehar ordezkari guztiekin hitz egiteko aukera izango dugula, eta ikusten ari zareten bezala orain pixka bat eguzkia ere atera da, haizea badabil, baina arraunean aritzeko baldintza ezin hobeak daude, izan ere itsasoa bare dago. Mikel, badakizu esan bezala ordezkariekin hitz egiteko aukera izango dugula estropadan zehar, eta hemen dena dago prest, azken aurreko proba honi hasiera emateko, eta playoffei ere, bide batez, hasiera emateko ere, Mikel. Ederki zara, dena prest eta arraunlariak epailen agindutara jokatzen ari dira, eta egia esan lehenik eta behingoz, Galiziako 2 ordezkari, Euskal Herriko beste 2, Galiziako ligan, garailea Meira izan zen, Amegrobe 2, 85 puntu Meirak, 6 gutxiago Amegrobe, gero Mugardoz eta Bilasoan,
eta Meira eta Amegrobe dira playoffean Galiziako ordezkariak. Eta Euskal Herrikoak Getaria eta Zumaia. Getariak irabazi zuen KE Liga 131 punturekin, Zumaiak 3 gutxiago, eta bi hauek izango dira hemen Euskal ordezkariak. Eta 4 arraun elkarte hauetako entenatzaileekin hitz egin dugu, estropada garrantzitsu honen atarian irtera ordenare hor duzue, lehenik eta bengo Zumaia abiatuko da, minutu bateko tartean gero Meira, Amegrobe eta Getaria. Eta esan da bezala, hemen dituzue 4 arraun elkarte hauetako prestatzaile. Bueno, yo creo que todos estamos mirando y un poquito asustados de lo que pueda pasar con el viento, ¿no? La mar, como has dicho tú, está bella, está tranquila, pero ahora todos pendientes un poquito del viento, que no nos ensucie la mar. Pero bueno, al final será para todos igual, o sea que yo prefiero esta mar también. Yo prefiero esta mar en estos momentos porque los entrenamientos que hemos hecho los hemos hecho últimamente con este tipo de mar y el bote va bastante bien, o sea que, oye, con lo que conocemos y por lo visto, pues eso, van bien así y que siga así. Siempre no he tenido ninguna baja a última hora y eso es lo más importante. Hombre, yo creo que nuestras opciones salen por salir hoy vivos, ¿no? Estuvimos preparando una regata, por las referencias que teníamos de Bermeo, estuvimos preparando una regata con mar, una regata difícil. Nos la jugó el tiempo, no salió lo que nosotros esperábamos, nos beneficiaría un poco que estábamos mucho más adaptados a estar en unas condiciones peores, pero bueno, yo creo que este equipo en calma, en viento y donde fuera, excepto con mar en popa, que no nos ayuda mucho el barco, fuimos capaces de hacerlo y creo que si hoy salimos vivos de aquí podemos luchar bien. Bueno, estas últimas semanas completamos buenos entrenamientos, salimos con buen sabor de boca de la liga, ya que conseguimos los objetivos marcados y nada, y con muchas ganas. Después de un jueves que para nosotros conseguimos buenas sensaciones, sabíamos que era muy complicado el entrar, pero bueno, nos marchamos con buena sensación y nada, con bastantes ganas. El equipo va a ser exactamente igual, el mismo que el jueves. Aizia, galanta, herrikoizia, dator, handik ja, eta, bueno, gaur rumbokin debili horko dugu, atento, itxaso alde botako ikuta. Ekipoa nola da? Ekipo ondo, oso ondo. Nik uste pixkak horak egin dola, azkeneko 2 aste hauetan, eta goguakin. Toda eskatzek, daunak egin marko dugu, ikesan dagoen zela, eta aurre. Hor beraz, entrenatzaileen hitzak eta une batetik bestera, ontziak epaileen agindutara daude jadanik eta lehenik eta bengo Zumaia bialiko dute, erlojupeko lana dute, bigarren kaletik egingo dute, eta minutuko tartean aterako dira lauak badakizue playoffean asko dago jokoan eta bi estropadak playoffeko igoera faseko biak erlojupeko lanarekin erabakiko dira, bai gaur eta baita ere bihar Ibaitzabaleko uretan estropadak gero ez, estropadak bitxandatan erabakiko dira eta zailkapen nagusiko 8 honenak izango dira. Beraz, gaur lehiaketari gabe, San Miguel Ligako 9. San Pedro, 10. Urdaibai, Astillero, 11. eta Pedreño, matematikoki Pedreña, maila galdutako arraun elkartea 19 puntukin amaitu eta gero ligako lehen 17 estropadak. Eta estropadaremu berezia da hau, askotan trapaila ederrarekin izan dira hemen lanean arraunlariak eta patroiak, eta gaur bazirudien ekaiz giro honekin eta arrisku pitin bat bat zegoela, gauzan nahazteko Ibon, baina ematen du argialdia dugula horren. Bai, orain argialdia, eta lehen ere, tromboia jodunean, enbata jodunean, urgaina leuna zegoen, haizeak narraztu du, eta orain nik uste dut, estropada ere munek horixe du berezia, olatuak eta askotan 3 aldetatik jotzen duela, eta gaur egia esan, nahiko leun dago, eta haizearen norabideak eta ufadak ikusi beharko ditu. Hor dira beraz Zumaiarrak lanean, eta hasi da. Prestaketa asko hauentzat abuztuaren amaieratik Donostian zelkatze estropada egin zuten, lauean, irailaren lauan, baina ordu eskeroztik entrenamentuak, oso gogorrak, prestaketa eta mutilak tentsio ederrarekin eta estropadak jokatzeko gogoarekin Ibon. Hori da, eta Kontxako zelkapen estropada aipatu duzu, Mikel, eta nik uste dut guztientzat erreferentzia hori dela. Orduan, lau traineiro hauetan Meire izan zen horrena, 15 segundora Getaria zelkatu zen, eta 17 Zumaia. Biek ala biek, badakit Zumaiak eta Getariak ez zutela estropadarik onena egin, kuadrilarik onena eraman, eta nik uste dut playoff iztu baten atarian gaude. Amegrobe, 34 geratu zen, urrutiago, Galiziako ligan ere
urrutiago ibili da, eta esan daiteke Meira dela favoritoa batipat itxasoaren baldintza hauek ikusita, baina estropadak jokatu egin behar dira, eta batipat erabaki horra izan daiteke gaur hemen Bermeon egindako lana, Ibon. Bihar Ibaian normalean ez dira hain diferentzia handiak orduan. Gaur, alde batetik puntuak, 4-2 bat, onerarentzat 4 jakina, baina gero garrantzitsua da gaur Arraun Elkarteen artean dagoen segundu sorta hori, horrek berdinketak apurtuko dituelako biharko egunez. Hori da, eta hemen kontuan izan behar dugu normalean, eta nik uste dut aurten ere hala izango dela, Bermeon, bihar Portugal tamaino diferentzia handiagoak izango dela, eta bestetik gaur batez ere 4. egiten duenak eta 3. egiten duenak ere bai, psikologikoki kolpe ikeragarri hartuko duela. Bi Arraun Elkartea da nik beraz lanean. Itxasona, Mikel, horrek ikusten da begira treniroaren joana. Eta momentu Zumaia eta Meiraren arteko erreferentzian, segundutxo bat Zumaiaren alde. Baina, hau hasi besterik ez da egin, eta Erne, Galiziako beste ordezkariak hortxe doaz, eta Ogrobekoak Amegrobe. Ogroben Mekos izan zen hemen ordezkari San Miguel Ligan. Amegrobe saiatu da, baina txartela lortzeko modurik gabe, eta ea gaurko honetan zer egiten duten. Entenatzailea Diego Portela da, arraunlariare bai, legezarrekoa, gizon sendoa, ontzierdikoa, eta patroilanetan gaur Roberto Dadin, eta normalean, kontxan patroilanetan izan dako Kevin Vieira, gaur espaldan arraunlari lanetan ari da Ababorren. Horixe gauza celebra, Kevin Vieira pasaden urteetan da aurten ere patrontzan aritu da, eta garai batean gertatzen zen, patroia inoiz, gainera hor beti aurrekalari, brankari, espaldan aritzea, eta espalda horrean doan mutila, ba normalki hor aritzen da. Eta Zumaiaren inguruan, Mikel, azte honetan izan dugu aukera, bai Patxi Frantzesekin, Rafa González de Txabarrekin egoteko, eta haiek esana da, trenerua, azte honetan bezin azkar, ez dela urte osoan ibili, eta oso itxaro pentsu datuzela playoff honetara. Eta hor da Getaria, K-ligako txapelduna. Ilusio gehien dutenak haiek direla, dio Gorka Etxeberriak entenatzaileak eta arraunlariak, goi mailako arraunlari izan dako Orion, eta orain hemen Getariarrekin denboraldi ikaragarri egin dute paregabeak, klu apal bat, eta presio gutxi, baina ilusio asko Getariarrek lehia honen ataria. Hori da, abek urtea kategorikoa egin dute, urtea egina daukate, presio hori gabe datoz, mutil gaztea, hauek ere esate baterako gaur zortzi hemen ziren Bermeon, hauek ere oso modu berezian prestatu dute playoffa, eta nik uste dut urte osoan bezala, Zumaia eta Getaria elkarri mokoka ibili dira. Azkenean Getariak irabazi du, baina elkarri mokoka ibili dira, eta uste dut segundu gutxian joango dela gaurko hau ere. Getariaren hasiera oso ona, oso interesgarria, lehen minutu honetan kronorik onena markatzen, Zumaiaren parean orain, baina Galiziarrei segundutxo bat, eta hori da lehenengo datua. Momentuz Euskaldunak bizi-bizi eta indartsu hasi dira erlojupeko lanean, Ibon. Bai, eta begira Zumaia, 39 palan. Bizi-bizi, horrek esan nahi du, gogotxu, baina erritmo altutan dabiltzala. Orain ikusten dugun bezala Izaro alde hortan eta horrurak nahaztu egiten dira. Batetik hor Urdaibeitik jeisten datozen ura bera doa, 20 inguruan izan da. Eta hor nahaztu egiten dira, eta hor movimentu pixka bat izango dute, baina kontuan har dezagun guztiak palkari gabe atera direla, eta hauek izate batera Gorka Etxeberriak eta Patxi Frantesek beti segurutik jotzen duten entrenatzaileak dira. Eta hauek palkari gabe atera direnerako horrek esan nahi du, giro ona dagoela hor kanpoan. Jaun Andreok, ikaragarrizko igoera faseko estropadak ikusi behar ditugu. Gaur momentuz segundu bateko tartean dauzkagu 4 arraun elkarteak. Amegrobe behar bada pixka bat atzeratuta 2 segunduko atzerapenarekin. Hemen lehen erreferentzia. Zumaiak 4 eta 49. Lehen Ziabogan 4 eta 49 Telmo ontziko mutilentzat. Eta GPS-ak ematen digun erreferentzi sortarekin, Getaria Zumaia baino segundu bat bizkorrago, Meira baino bat bizkorrago eta Amegrobe 2 segundura. Beraz, hau hasi besterik ez da egin, baina erreferentziak hor daude, eta erreferentziak Euskal ordezkarientzat lehen luze honetan interesgarria dira. Eta Zumaia, Mikel, aurrekalaria aldatzen,
Xipri elortza doa aurrean, estriborretik hasi da arraunean, eta orain baborretik. Haizea erriti dator, ego haizea daukagu, eta haizea datorren aldetik, Zumaia, Brankaria, aldez alde aldatu zoran. Hemen dira Beirako gizonak, 4 eta 57, hor esputu eta azkenean Zumaiari errentatxoa sartu diote, eta orain erreferentziarik onena Meiraren alitzateke, segundu bat Zumaiari, Getariari eta Megroberi. Baina segundu bateko tartean dira denak eta benetan txikia da. Erreferentzia hor Ziaboga garaian ikusi duguna, momentuz Meirak 4 eta 57, Zumaiak 4 eta 59 eta 100 metro besterik ez, Pablino ontziko gizonentzat, ordoaz, balitzaren bila. Patroia txaleko eta guzti, nola doan. Dadin, gaztea. Horri ikusten dena da, orain txagertuko zaigun bandera gorria, bigarren kaleari dagokiona, horra izea handia dela, Horra izea handia dago. Gira bandera. Hauek ere hortxe ba, gainean. 0-0. Megrobekoen denbora. Eta ea Getaria. Momentuz Meirak Getariari segundu bat, Megrobe eta Zumaiari 2. Denborarik onena markatzen Meirako arraunlariak, baina tarteak oso txikiak dira. Eta hemen normalean itsasoan Asia dagoenean abantaila handiak ere ikusi ditugu, gaur dirudienez ez dugu horrelako tarte handirik izan. Ekipo! Amar, Ziaboko! Bulko! Ziaba! Horda Etxegoien, Getariaren patroia. Lau! Zagi! Bo! Eta mutilak zintzo lanean. Horrentxera egiten. Hortxe izango dira, 4 eta 59. Beraz, Meiraren denborarik onena lehenengo luzean. Eta gero, Zumaia eta Getaria parean. Jakina eunenekoak hor dantzan ditugu. Eta Megrobe ere bai. Ekipo! Atzea! Lehen da biziko protagonista ekarriko dizuegu, Angel Etxaniz, Zumaiarren ordezkaria daukago hemen, arrastion. Bai, arratsaldean. Iritsi daguna, ez da, play-offa jokoan, asko dago jokoan. Bai, dana, denbora da guztia ez, zenbait jentzako nik uste dut hau dela helburu hau zan, eta hemen gaude. Bueno, sekulako estropada ikusten ari gara, berdintasuna da nagusi, segundu berean zaudete Getari eta zeuek, Galiziarrak Meira nagusi. Bai, pitin bat aurretik dabiltza, baina bueno, handik ez dut uste diferentzia handiek handanik, 3 laurden gelditzen dira, estropada dago eta ikusiko, a ber, zer bukatzen da. Baldintza hauetan, itsasoa bare-bare, Zumaia zer? Bueno, ez dakit, dano jokatu behar dugu bariekin ez, Galiziarrak bajatu ditu hemendik itsaso txarrakin, hori esaten duena da, baina hemen ez da, hemen dano kale berdinetik joan behar dut, eta berdintasun osuan, orduan irabazi dezala honenak eta kitxo. Ja ba horrela den sorterikon, honena. Eskerrik asko. Ustekabeko latza hartuko du Etxaniz jaunak orain, denbora sortak ikusten dituenean pantailetan. Meira egurrean dator orain, Getariari segundu bat 2, Amegroberi 4, Zumaiari 7 bigarren luze honetan. Zumaiarrek ez dute asmatu eta Meirak bai. Hori da, eta dagoeneko estropada erdian 7-8 segundu hori ikusi ditut une batean. Askotxo bezala galtzen Zumaia Meirarekiko. Getaria une honetan, Meirarekiko 2 segundu galduta eta Amegrobe 5. Ba hemen dator Telmo deun ontzia lan erditara hurbiltzen. Garbierekin. Osaren agindutara, Patxi Frantzesek prestatutako mutilak, 9 eta 55. Arrankatzeko hiru eginez, Eta Meirak oso zaio ona. Lehen maniobran aurretik ziren, baina 2 segunduko tartea bakarrik Zumaia, Getaria eta Amegroberi. Baina orain tarte hori bikoiztu egin dute. Getariari 4, Amegroberi 5, Zumaiari 7-8, eta luze honetan bai. Motorra ongi berotu dute. Galiziarrek gogoratu arrauntzaleok. Meirak baduela esperientzia, San Miguel Ligan. Meira Galiziako txapelduna izan dela. Eta
Txapelduna ez txapelketan, bertako ligan txapelduna badakizue Cabo da Cruz izan dela, eta Meira hango erreferentzitan tiranen atzetik ere ibili da, baina bigarren mailako ligan bai nagusi. Eta hemen kronoak ez du gezurrik esaten, 9:48, kronoa birkonfirmatzen ari da GPS-ak emandako datua. Eta tartea zabaltzen gainera, Getariari 4, Amegroberi 5, Zumaiari 7, barne informazioare bai, zabaldu du Dadin patroi gaztea. Bai, azkar asko, eta hemen kontua da, dagoeneko Meirak Getari eta Amegrobekin ere tarte eriki duela, eta 5 segunduko aldea dakarkiela, Oso aldeko jartzen ari zaio Meirak, erlojupekoa. Favoritoa zen, lehen ere aipatu dugu, Donostiako banderan 12garrenak izan ziren zailkatzen zaioan, 20-13, eta orduan Getaria 14garren, baina 15 segundu gehiago erabilita. Zumaia 17, Amegrobe 34ra, gaur ez dakit tarteak gain handiak izango diren, baina nahiko aipagarriak bai. Lanerditan 5-6 segundo, hori ja adantalia esanguratsuak dira horiek, Pasa eta begira Amegrobe pasa eginda. Amegrobe 9:43, Zumaia baino 2 segundu bizkorrago. Gaur onena espazara, garbi dago helburua izan behar dela, bigarren eta segundu gutxi galduta. Hortik atzera, erronka ikaragarria eta ia ezinezkoa da bigarren jardunaldiari oso zaila, bihar Portugaleten hango urpareetan ez badak guztiak kale berdinetik, gaur 3. eta 4. egiten dutenek, Niko Alan, Ame Getaria. Bost segundu atzeraperarekin Getariarrentzat momentu hontan Amegrobe da aurkaria, eta pentsatu behar dute Amegroberen denbora horiek hobetzea, eta alik eta segundu sortarik txikien agaltzea Meirarekin. Hemen kontua da, bigarren luzea Meirak egin duela bikaina, Ikaragarria, hor hautsi du estropa. Gainerako 3 diferentzia jandie eta horra hander. 9:44. Amegrobek 9:43, segundu bat gehiago Getariak, Zumaiak 2 gehiago, baina erreferentzia Meirarena da, Lanerditan 9:48, eta orain Getaria eta Amegroberi 6 eta Zumaiari 10. Aurrekalaria, Ziaboga aurretik, Arrauna Paborretik, estriborrera aldatuz. Zumaiak aurrekalaria xifri lortzak, beti egingo du Arrauna Lehorren aldetik. Haizea handi dator, eta hori da arrazoia. Beste protagonista bat ekarriko dizuegu, Lizardo Pérez, Meirako presidentea daukagu hemen. Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, parece que pinta bien de momento esta regata para Meira, ¿verdad? Sí, de momento parece que vamos ahí con 5 o 6 segundos delante de los demás barcos. Nosotros, nuestra programación fue toda la temporada para estar a este nivel y poder conseguir una plaza en la CT, y eso estamos aquí para ver si somos capaces de que este año sea cumplido. Bueno, de momento en la Liga Gallega habéis demostrado que sois los mejores, y ser los mejores trae esto, ¿verdad? Venir aquí a pelear por el playoff de ascenso y poder estar entre los mejores. Sí, este año la Liga se nos ha dado muy bien, hemos ganado prácticamente todas las regatas, hemos perdido 3, bueno, pero ahora nuestra preparación era para llegar aquí en este punto idóneo, pues para volver a subir a la CT, y eso queremos lograr. ¿Cómo ves al resto de rivales de este playoff? Bueno, los veo todos muy parejos, están muy parejos con nosotros, estamos ahí a 5, 4, 5 segundos, pero vamos, la rivalidad es muy buena. Mucha suerte, Lizardo, para Meira, gracias. Venga, gracias. Lizardo Pérez, Meirako presidentea, Meirari buruz esan beharko dugu kuadrilla hau, Jose Manuel Francisco egindako kuadrilla dela, gero Telesforo Abal izan da ofizialki entrenatzailea, eta orain esan beharko dugu Jose Manuel Francisco hori buruz azken aste hauetan ikaragarrizko nobedadeak eta albisteak izan ditugula, Ibon? Bai, handi zamarrak, kontua da, urtea berak hasi zuela, Jose Manuel Franciscok entrenatzaile, eta orain, iturri honetik dakigu, Ozeano Indikoan, eta atunontzi batean, puentean eta kapitain lanak egiten, omen dago, arrantzan, eta hau utzita. Arraunak alde batetara utzita. Arrauna alde batetara utzita, eta entrenatzaileen lanetan, egunerokoan, David González Dabil, hankeko bagorra, tiranen eta urte osonak egindako mutila. Arraunlari izan dakoa, eta urten fitxatutakoa, eta hortxe, entrenatzaile lanak egiten bera, pentsa zuen olako gora berak klubaren agindu postu horietan.
Baina, bueno, hemen da. Meira, arraun ekarte handi bat, klasiko bat, Galizian, eta askotan kontatu dizuegu, baina badezpadan gogoratuko dizuegu, bai San Miguel Ligako Tiran eta KE Ligako Meira, gaur hemen berdez ikusten ditugun hauek, herri bakar batekoa direla, hain zuzen Moaña herrikoak, Pasaiako abalira bezala, batzu San Juandarrak eta bestea San Pedrotarrak, haue Moañakoa dira, danak bertako herriko semeak, baina batzuk hauek San Miguel Ligan ari direnak Tirangoak auzo batekoak eta Meirakoak beste batekoak, baina denak Moañako hiritarrak. Eta Meira lanean ari da. Meira estropada serio egiten ari da. Argi dago bigarren luzean egin dutela zuloa, hor lortu dutela tartea. Horren ikusi beharko da, laugarrengoan hori birkonfirmatzeko gai diren. Hori da, kontua. Bigarrengoan ireki dute, hirugarrengoan guztiei beste pare bat segundu sartu dizkio, Meirak, eta orain, gaurko erlojupeko hau, era-eran jarria dauka, eta gainerako hirurak 3 segundon dabiltza, Amegrobe eta Getaria segundo berean, eta Zumaiak 3 segundo hasieran galdu ditu, Amegrobe eta Getariarekiko, eta 3 horiek, abiadura berean dabiltza. Hor dira Amegrobekoak maniobra egitera doaz, eta egia zen bigarren posturako dago hemen burruka, eta oso tarte txikian da eta diferentzi ikaragarria da, noski. 3 puntukin bukatza gaurko eguna igoera faseari begira edo bakarrarekin amaitzea, diferentzia ikaragarria da. 15 eta 16 Amegrobe Zumaiaren aurretik 3. maniobra horretan ere, eta Getariarrak izango dira, hor kanpoko balitzara hurbilduko diren hurrengoan. Eta hauek diferentziak dira, Mikel. 8-12 segundo, oso handia. Biharko Portugaleteko estorpadarako ere horregun. Lasaitasoi puntua ematen du. 3 traineruri buruz ari gara izketan, kale beretik eta erlojupeko. Bigarren izatea nahikoa da eta gainera 3 traineruko errenta agian izango dute eta hori asko da, asko. Horain txamar eskatu ditu, Etxegoienek. Etik, Gaizka Gorostia eta Joseba Lasa, mutil gazteak. Ederatzi segundura. Horain Getariaren erronka Amegroberi aurre hartzea, Dudari gabe. Zumaiarena ere, aldala, 2 segundo horiek jatea. Beste aurkari 15 eta 16, Getaria Amegroberen denbora, Zumaiak 15 eta 18, 2 segundutan 3 arraun elkarte ditugu, nagusi Galiziako, Moañako, San Bertolomeo arraun elkartekoak, Meirakoak eta kontrolpean dute gaurko jardunaldia. Noelia Oterorekin gaude hemen ordezkarien armaia honetan, bera da Amegrobeko ordezkaria intzuzen ere. Muy buenas tardes, Noelia. Muy buenas tardes. Bueno, estáis marcando los gallegos un poquito mejor que los vascos, pero vosotros tenéis una pelea ahí con Getaria. Sí, la verdad es que sí, ya sabíamos que era una regata dura, vinimos a dar lo mejor de nosotros, hacemos lo que podemos. Este año no se contaba llegar hasta aquí, tenemos una tripulación joven, tenemos muchos remeros de primer año, tenemos un juvenil a bordo y la verdad que estoy muy contenta con este barco, vamos. Te iba a decir que por méritos propios habéis llegado hasta aquí, porque también en la Liga Gallega habéis mantenido una bonita pugna este año, ¿verdad?, con Meira. Sí, yo lo repito, no se esperaba esta temporada que estoy iniciando. De verdad es que no puedo estar más orgulloso del equipo que tengo. El objetivo para hoy, si no se gana, ¿cuál sería? El segunda plaza, por lo menos el segunda plaza y pelear mañana más duro que hoy. Mucha suerte, Noelia. Gracias. Ea zer egiten duten Amegrobekoek, eta bien bitartean azken txampan orantxe Zumaiarrak, bien bitartean hor duzue Getaria hortzak ez dut eta bigarren postuaren bila gogorari da lanean, une honetan Meira Getariari 8, Amegroberi 11, Zumaiari 12, ea Zumaiak nola amaitzen duen. 20-0-8. Hor da Zumaiaren denbora. Bideo finisharekin gero, eunenekoak zuzenduko dituzte. Momentuz, 20 minutu eta 8 segundo. Hori da Zumaiaren denbora. Eta Getaria luze honetan ongi eusten. Eta une honetan Zumaia eta Amegroberen artean GPS-ak berdintasuna markatzen dut. Hemen da Meira, jaun Andreo.
Aterka ontzia. Jotako, hauek, Morales gainezka, badakite aurretik girela eta gainera oso errenta aipagarriaren jabe izan daitezkela gaurko lehiaren amaiera. 42 palan, buke. Bai Meira, 19 eta 57. Buena, eso es. Estropada serioa ederra egin dute, lehen luzean 2 segundu, hortik aurrera ongi nagusitu dira eta poliki diferentzia horiek zabaltzen joan dira. Eta une honetan, Getaria Amegroben aurretik legoki. 2 segundu. Chop, arriba. Va, hostia, ahí. Amegrobe, 100 metro oraindik. Está acabada. Vamos ahora. Ahí, 40 poladas. Vamos arriba. Roberto Dadin patroi gaztea. 40 pala terdian. Mutilei indar guztia sartu nahian hor. 40 pala falta direla esan dit. Muy boa. Sigue atrás. Hor portela, entrenatzailea dugu hau. Esperientzia handiko gizona. Hostia. Arraunlaria, lehen zarreko arraunlaria eta entrenatzailea. 1, 2, Zumaiarekin argi, Zumaiaren atzitik. 20-0 bederatzi. Zumaiaren 20-0 sortzikoa izan da. Amegrobek 20-0 bederatzi eta oso puntu baliotsua izan daiteke hori. 19-56 zuzendu dute hori bideo finisharekin. 19-56-84 Meiraren denbora. Gaurko eguneko erreferentzia, Zumaiak 20-0 sortzi, 20-0 bederatzi Amegrobek. Eta hemen dator Getariako esperantza ontzia. 42 pala. Meira baino 7 segundu motelago. Baina hori oso albiste hona da Getariarrentzat. Bigarren kokatzeko moduan izan daitezke. Bigarrenak izango dira, bai, Getariak 20-0 Hau da beraz gaurko sailkapena. Meirak 19 eta 56. 20-0 Getariak. Zumaiak 20-0 sortzi, Amegrobek 20-0 bederatzi. Eta egia zen eunenekoak aztertu beharko dituzte epaimaia, baina 4 puntu eta 7-8 segunduko altxorra. Oso errenta interesgarria Meirak gaur hemen Bermeoko uretan lortutakoa. 7-74 behineko diferentzia. 7 segundu terdi pasatxo, oso errenta ona, Ibon. Bai, oso ona eta bestetik sailkapen estropadan ikusi genuen Meirak irabazi egin zuela, gaur ere irabazi egin du eta beraz bi erlojupekotan aurre hartu duenak arrisko handiak izaten ditu hirugarrengoan ere aurretik ibiltzeko jokatu egin behar da, baina Meirak modu ezin hobean eman dio hasiera, bi egunetako playoff honi. Eta bestetik aipatu, aipagarri iruditzen zait, erlojupekoan lautreiniruak 12 segunduan sartu direla eta horrek esan nahi du, maila politia egon dela gaurko estropada honetan. Hor dituzu beraz epaimeitik emandako denborak, 19-56 eta 84 Meirak, Getariak 7 segundu eta 74 eunen gehiago, Zumaia 11 eta Amegrobe 12 aurrera, labur zara gandara. Bai, Jose Antonio Olano daukagu men, Getariokoa, arrastion. Arratsaldeon, bai. Bigarren tokia, konforme zaudete? Bueno, ez dugu oso txarra egin, usten dut bigarren largua, ez deula oso nahin hor galdu deu, denbora gehiena hor galdu deu, ondo dutzi deu, baina usten dut biharko esperantza pixkatekin mantentzea gala. Meira zen favoritoa, Meirak ez du utxik egin, baina zeuek sikiera eutxi egin diozue eta bigarren tokiarekin bukatu duzue. Bai, baginak ibuen bea izango zala favorito, favorito zehola eta horrei eutzi ditzeko zean etorria ideetan, eta irutzen zat bastante utzi duela, pixkat hobeto egiteko porrelia uste baginak haula, baina azkenean konformatu berko dugu indakoa egin. 8 segundu irauli daitezke?
Bueno, ez da errez izango, beak oso fuerte dabe, badakiu, eta, bueno, gu galein egingo ditugu, biharko estropan jungo gea beti bezala dana ematea, eta saiatuko gea tartorik entzen. Sorterik onena, eskerrik asko. Mila esker, zoi, agur. Hau da beraz, gaurko jardunaldiak ekarri diguna. Nagusi, Meira Galiziako ligako erregea, gaur ere playoffean indartsuena, eta 7 segundu luze, errenta ederra Getariari, Zumaia 3. amaikara, Amegrobe 12. Hor da beraz zailkapena, 4 puntu Meirak, Getariak 3, Zumaiak 2, Amegrobek 1, tartetxo bat orain Merkatal aholkuentzat, eta jarraian Bermeoko 32. bandera izango da hemen jokoan. 12. banderaren bila 8 arraun elkarte, eta zailkapen nagusiko lehen 8 ontziak arituko dira, eta San Miguel ligan, Bermeok 10. mukatu duenez, Donostiako bandera irabazi eta gero gaur, etxeko arraun elkartea ez da hemen arituko, eta antzematen da hori, herriko hainbat zale ez dira etorri estropada ikustera, baina hala ere hementxe dira beste hainbat zale, beste arraun elkartetako jarraitzaileak, playoffa jarraitzera etorritakoak, eta Erne bandera txuria, hastear da 2. txanda, hor dira Portugalete, lehen kaletik, Zierbena 2. San Juan 3. Tiran 4. eta badoaz. Azira Jaun Andreok, lehenengo txanda, 2 txanda esan bezala, lehenengo honetan zailkapen nagusian 5. 8. kokatutakoak, 5. San Juan 104 puntu, 4. gainera Kabo 107 da, eta gero Portugalete eta Tiran berdindurik, 85ekin, Zierbena 8. 80 punturekin. Bai, eta nik uste dut txanda honetan, ikusgai batez ere, Ea San Juan, aztebukara honetan, Kabori, 4. postu hori, kentzeko gauza den. Portugalete iruditan, eta gaur aipatuko nuke Mikel, Papa horra, beste, barruan dela, 4. tosta horren. Josean kanpoan. Eta Josean kanpoan, bihar ez dakiko jokatuko duen, eta jokatu ezkero porturekin, azkeneko estorpada litzateke. Eta gaur beste kanpoan, Manuel Lasarte, Pedro Lazapatino, eta esan da bezala, Aizperro bera. Pixka bat urte osoan, kanpoan eta utzi dituen mutilak. Eta 2. kaletik hemen Zierbena, Igo Berria, oso denboraldi txukuna egin duen arraun elkartea, Zuntzunegi prestatzailearentzat, hau test eta arronka handi bat zen, eta nota onarekin gainditu dute hori. Eta aipagarria hemen, Karpintero, txuriz ikusten dugun patroia, berak irabaziko du, aldaketa hundirik espada, Lakaixa saria, patrurik onenari eskainitako saria, 21 puntu ditu, Aranberrik, Bermeo Urdaibeikoak 19, baina ez dute parte hartuko bermeotarrek ez gaur eta ez bihar, eta Zurinaga urrengo patroia 15 punturekin 3. tokian da zelkapenean, Karpinterorentzat sari ikaragarria izango da hori. Bai, pentsa, kae bat ligatik Igo aurten 8. izan dira Ondroso eutxi diote mailari, bateletan eta treneretan ere urte oso politia egin du, Zunzunegiren taldeak, eta Karpinterorentzat ere bai, ezta? Horixe gehiago, iruditan San Juan, Zabek ere ez dute urte makala egin. Urte oso ona, festa ikaragarria gainera, emakumeek Donostian garaipena lortu eta gero, haiek ere konsolazio txanda irabazi eta oso egun politak bizi izan dituzte, eta orain erremate ederra litzateke San Juan darrentzat, zelkapen nagusian, postu bat irabaztea, eta Kaboren toki hori hartzea azken zelkapen orokorrean. Baina, 2 estropada falta dira horretarako. Eta hemen Tiran, eta prestatzailea Dani Perez, zurrimurru guztien iturri, entrenatzaileen dantza hasia da, datorren urteari begira. Dantza ez da hasi, dantza etor daiteke, behar bada. Zurrumurruak hasi dira. Zurrumurruak hasi dira, eta zurrumurru horietan eskaintza asko izan omen du, entrenatzaile honek, eta iturri honetik jakin dugu, momentuz behintzat, eskaintza ikaragarririk ez baldin badago, berak Tiranen jarraitzeko eskaintza baduela, eta lan horretan ari dela, datorren demoraldia prestatzen iadanik. Baina, bate daki. Horrendikan demora asko dago negoziaketak egiteko. Nik uste dut, Dani Perezek azken urteetan erakutsi duela goi mailako puntako entrenatzailea dela. Urterik kaskarrena, nik uste dut Tiranena aurtengo hau izan dela, badakigu jende asko urtea hasieran eta taldea utzi zuen. Eta, hala ere... Hain zuzen Meirara joateko. Hala ere, 6. 7. bukatuko du liga, beste urtetako dizdirari gabe. Baina, ez dugu Dani Perezen balioa, kolokan jarriko ez eta gutxiagorik ere.
Bueno, San Juan darrak dira, txanda honetan jokoan asko dutenak, Portu eta Tirane parean dira, Zierbena bira, hemen duzue Beñat eta Izagirre, San Juango arraunlariak estropada atarian Euskal Telebistari ezandako. Gure helburua aurtengo temporada oso izan du guretzako, temporada borobila egiten egea, baina orain ikusita Kabo Dakarrut laugarren postu hortan non dago, gure helburua izango baten da irabazi eta ber Kabo lortzen dugun pasatzea bi estropadatan, ez? Ez dugu aukerik izan, etorri ganean mundukatik ikusten zen pixkat itxasoa bare dola, baina nik uste eta iziak pixkat okertuko digula situazioa eta gogorra izango dela gaurko estropada. 12-13ko abiadura du, momentuz egotik haizea, eta hortxe ditugu Portugaletekoak buruan, San Juan segundu batera, Tirane eta Zierbena bira, eta 1 metro besterik ez balizara iristeko, eta hor dira Tirango urdinak. Hor baliza hori ikusten da laugarren kalekoa eta hor banderatxoa oraindik dantzan. Haizetxo pixkat bada oraindik. Portugaletek errenta txikia du, hemen da. Arraun atera behar izan du urko Redondo. Ez dut zetorrelako, patroia. 4:52, San Juan segundu erdira, Tiran bat eta erdira, eta Zierbena bira. 2 segundutan 4 arraun elkarteak, maniobra ostean Portuk San Juani bat, Zierbena eta Tirani 2. Tartea oso txikia da, orain bigarren luze honetan, gogora dezagun, aurreko txandan iguera faseko erlojupeko lanean, bigarren luzean erabaki duela norgehiagoka Meirak, azkenean garaia izan den arraun elkarte. Eta konparazio bat egiteko, Meirak 4:57 markatu ditu lehenbiziko ziabogan, eta orain guztiek lehen Meiraren denbora hobetu egin dute. Mailaz, segurazki lau hauek gaur egun Meira baino gehiago dira, baina nik uste dut eguraldiak giroak goxatzen ari dira, pixkanaka. Horra Portu, estropada buruan, Aurten askotan ikusi diogu Porturi, estropada zira onak egiten, baina lanerdikatik aurrera erortzen. Hori izaten dituzte gora bera. Hori da, azken asteburu honetan. Hor berdintasuna dago galanta, laguntziagoen artean. 2 segundutan dira. Llego y me voy, equipo, ¿sabes? Hor da Garma. ¡Vamos! ¡Ahí va Jesús, hijo! Nik uste dut alako borroketan esate baterako orain San Juan da Tiran eta Portugaletek eta ematen borroka honetan. Horrela joan direnean bigarren luzeetan ia urte osoan San Juan Porturi gailendu egitzaio. Nik uste dut horrek psikologikoki izaten duela bere garrantzi. ¡Somos los mejores, ¡Somos los mejores! Portuk San Juan ibi, Tiran ere tira, Zierbena irura. ¡Nos estamos yendo! ¡Chavales! ¡Quiero 10! ¡Acabando atrás! ¡Mil! ¡Final! Es por ello que estamos aquí en Bermeo hoy, ahora peleando por lo que vemos con Tirán. Exactamente. Bueno, con Tirán, con todos, ¿no? Estamos ahí en un pañuelo todos, a ver si somos capaces de ganar la tanda y acabar pues con un mejor sabor de boca del que estamos en estos momentos, ¿no? El objetivo para hoy sería ese, ganar la tanda. El objetivo indudablemente sería ganar la tanda, ¿no? Se ha demostrado pues, que los 4 de la tanda de honor andan a otro nivel, entonces pues bueno, poder pelearnos con los nuestros, ¿no? En igualdad de condiciones. Hemos empezado a mirar a la temporada que viene, José Manuel. Sin ninguna duda, esto ya sabes, esto es una rueda, esto no puede parar, ¿no? Entonces ya tienes que ir pensando pues el año que viene a ver si somos capaces de confeccionar un equipo un poquito mejor pues para tener otro escalón hacia arriba, ¿no? Mañana me darás más detalles. Es que ricasco. Hasta luego. Bueno. 3 segundutan ditugu, denak eta Zierbenak orain Tiran gainditu du eta Portugalete luze honetan ongi. Tartea zabalduz eta San Juani adibidez, ontzi bat sartu dio, pare-parean ziren, 4:52koa markatu dute biek, baina orain tarte ederra, ontzi bat Portuk, San Juan eta Zierbenari eta Tirani 4. Oso ongi Portugalete, bigarren luze honetan eta arraunean begira. Atxagan ikusten zaila ondo bukatuz. Hauek aurten arazo asko izan dituzte ziabogatik urtetzean eta ziabogak askotan arraunketa erritmoa pustatu egin die aurten. Gaurko honetan estropada dominatua daramate eta Porto Redondo aurrean. Baina Portu kontrario txarra aukeratu du aurtengo San Juan hau.
Badakigu eta hauek batez ere, hirugarren eta laugarren luzeetan, gora egiten dute, oraindik hor borrokan dira, eta hemen, oraindik nik uste dut borroka ez du ikusiko dugu. Porturentzat honena une honetan tiran txandako azkena dala. Eta zelkapenean biak berdinduri dira, 95 punturekin, da hor 3 puntu eder horien alde. Oso albiste ona litzateke hori Portugaleteko entzat. Baina lan erditara ez dira heldu horrek. Eta hemen barrukalde honetan garbi ikusten da, haizeaia erabat geratu dela. Hemen barruko balizetako banderak, hor gaitzan da daude zeharo, eta hemen behintzat giroa paregabea dago, arraunera. Portugalete nagusi, lehen kale horretatik. Haitzerik ez, haitzea balego ere, lehen kalea txarra ez. Hemengo babesan noski, haizearen norabideak lehen esan du egoa zela, orain ipar-mendebaldeko haizea. Hor da lan erditan Portugalete aurreke. Orain atera egin behar dute hortik. 951, San Juan, Zierbena eta Tiran pare-parean. 11 bateko errentarekin garbi Portugalete, 951, jarrilerako arraunlarientzat, San Juanek 953, Zierbenak eta Tiranek 55. Ez dakit, ziagogarik onena, Portu berak ez oten duen eman, Atera behintzat oso ondo atera da Portugalete. Zatartea gora. San Juan 3, Tirani 4, Zierbenari 5 orai. Eta hemen galiziarrak, Mardoko nontzian, Tiran arraun elkarteko gizonak. Eta Portu tartea zabaltzen. Porturentzat gaur, San Juan atzetik lagatzea garrantzitsua, hala ere. 95 puntu ditu Portuk eta San Juanek 104. Bi egunetan iaia gaindizina da. Deskalifikazio bat edo espalego tartean. Baina gutxienez Portuk 6. postu hori sendotuko luke eta bada zerbait, 12 arraun elkartu egin artetik 6. Hala ere, demoraldi atarian bandere lehian sartzeko moduko kuadrilla bat zutela aipatu genuen, da errealitateak esan digu hori ez dela gertatu. Nik uste dut, argi eta garbi beraiek, aizperrok berak, talde buruak esan duela. Hautentze duen espektatibak, gurikapenak ez ditugu bete, eta lotzari gabe hori aitortu egin dute. 6. bukatuta, denon iritzitan kuadrilla bat zen hor, gehiago ibiltzeko, baina horrelakoak ere gertatzen dira, arraunean apustua egin da, ondo atera ez. Suso Núñez daukagu hemen, ordezkarien armaia honetan, Tiran elkarteko ordezkaria injusto ere. Buenas tardes, Suso. Hola, buenas tardes. Empatados en la general con Portugalete a 95 puntos. Hoy podría ser un bonito día para deshacer ese empate, pero... Bueno, parece que van a coger ellos ventaja y bueno, intentaremos mañana en su casa pasarles, pero va a ser complicado porque a ver si conseguimos, estamos ahí peleando. Creo que hemos mejorado en estas 2 semanas, no hemos perdido del primer largo lo que estábamos perdiendo. Y aparte, bueno, hemos hecho una apuesta ahí por cambiar la trainera y de momento pienso que está dando resultado. Bueno, ¿cómo has visto el playoff, por cierto? Bueno, he visto a Meira muy fuerte y la verdad que me han decepcionado un poquito Getaria y Zumaya, ¿no? Esperaba un poquito más de ellos. Al final, pues se ve que este año parece ser que la Liga Gallega 1 estaba un poquito por encima de la RC. Bueno, pues mucha suerte para Tirán, tanto hoy como para mañana, Suso. Venga, gracias. Suso Núñezen azalpenak. Azken tokian dira, momentuz txandan. Portuk San Juan eta Zierbenari 6, Tiran 8, eta Portugalete oso estropada txukuna egiten ari da gaurko honetan. Oso txukuna. Eta honena arraunean transmititzen duen sentsazioa oso ona dela. Segiran horari diren bukatzen. Hor Mikel Portularrome, marrua eta marrua eginez. Garbi ikusten da irudi horretan, Esan digu estropa horretik, gaur horru egin bertzuela. Etzala isilduko. Bai, eta palero ikusten zen horre, mutila. Eta Zierbena ere hor dala, Egia esan San Juan, Zierbena eta Tiran 2 segundutan ditugu. Nolabait txanda honetan gertatzen ari da playoffeko lehen jardunaldian ikusi duguna. Bat aurretik eta besteak 7-8 segundura, 3 arraun elkarte, 2. postuaren bila. Hori da, Zierbena aipatu duzu Mikel, eta gaur, esan dezagun, hanketik, urte hasieran bezala,
Juan Zunzunegi entrenatzailea doala. Urtea hortxe hasi zuen, gero espaldan ere ikusi dugu, beti ere baborrean, eta kontranketik ere bai. Horro estorpa datixente jokatu ditu, azken aldian, eta gaur erabaki du entrenatzaileak hanketik hartzea. Hemen Trigo eta Nobel, hanketik. Ia urte osoan ibili dituenak. 9 segundoko atzerapenarekin. Moainako urdinak tiran Arraun elkartekoak. Eta Zierbena bigarren postuaren bila. Zierbena San Juan Zierbena. Aurretik Portugalete, bi traineru eder. Errenta polita dute Portuko horiek. Aizperrorentzat eta Javier González, kargo utziko duen presidentearentzat oso albiste ona gaurkoa. Bai, eta urtea badakigu, lehen esan dugu ze urte egin duten, baina beti ere horrela bukatzeak, zapore bat uzten du, eta gaur nik uste dut, okerrik ez baldin bada behintzat, lehenbiziko txanda hau irabaziko dutela. Aizeare oso aldakorra, orain berriro hegoaldetik jotzen. Eta hortxe dira. Azken maniobra egite. Portugal eta aurretik lehen kaletik. 14 eta 51. Meirak 15:07 kronoa markatu du. Lehen. Zierbena bera, Bai. Zierbena bera bigarren lekuan. San Juan sortzira. 15:00. Zierbenak 14 eta 59. Tiranek 15:02. Eta maniobra ostean ere garbi. Portu Zierbenari 7. San Juani 9, Tirani 11. Eta estropadaren munetan, askotan ikusi izan dugu, laugarren kaletik edo kanpoko kaletatik, pixka bat barrura, lehenbiziko kaletik, bigarrengotik, laugarren adera lehorrera bezala joatea, azkeneko luzeetan, azkeneko luzea markatu, ea gaur, Cristian Garmak zer erabakitzen duen, kaleari eustea edo baborrera jotzea. Bigarren luzean egia esan lehan bikaina egin dute, eta nik uste dute utxe egingo diola, Jose da Garma. Hauxe da momenturik onena Portugaleterentzat eta tristeena Tiranentzat. 13 segundura atzean geratu dira. Eta San Juan ere estropadaren bigarren zati honetan uste baino gehiago sufritzen ari da. Bai, desente Zierbena bera pentsa, aurre hartu dio Zierbenak San Juani, hor kontua da San Juanek Tirani aurre hartuko diola eta hori garrantzitsua izango. Eta gero zaindu beharrekoa San Juanen denbora. Jaborekin duen, gerra horretan. Xavier Arrarasekin gaude hemen, San Juan darren presidentearekin eta azen olako kamiseta ekarri digun, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, hau da neskai omenaldia egiteko, merezi dut eta. Ikusten ari gara, Kontxako garaiak hemen, eta momentu zuretan, beste borroka bat daukagu. Arraunlari batek estropadaren atarian esan digu, kabori aurre hartzea litzatekela helburuetako bat, baina badirudi ez dela posible izango. Bai, oso ondo atakea, baina, ikusi dugu, Portu hartu digu pixkanaka, gaina denbora junda ateratzen luze guztitan. Eta azkeneko luzea hontan, hirugarrenean, Zierbena sartu zaigu. Azkeneko luze hontan, 2 segundu txoiek mosterik badaukago nahi, eta, helburua hori izan, baina, besteak ere bai. Hortxe, berdin etorko diata. Hala ere, oraindik ere beste estropada bat gelditzen zaigu, San Migueligako azkeneko abiar Portugaleten, hor ere borrokatzea. Bai, guk ez dugu amore ematen ez, biharre borrozte borroka berri bat da, eta aleginak ingo ditugu, diferentzi motz hori alde gehiena murriztea, eta aurretik jartzeri baldin badaukagu, asko zeu beto. Sorterik onena Rosarentzat, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hortxe, San Juan darrak. Eta diferentzia txikia da, Portugalete da nagusi, garbi, Zierbenari 8. San Juan 11 eta Tiranek beste batzutan azken luzeetan eta izan du, piztu aldia, baina gaurko honetan ez zigun. Ez dirudi eta piztuta ere, nik uste dut dagoeneko 2 minutu baino gutxio, falta dela estropada bukatzeko eta kosta zero. Hor ikusten dena da, Portugaleteko jarrileraren aurrean nola zetor. Suelto, harin, libre, baita Karma bera ere, ia trainerua indarrik egin gabe zekarren, eta hori izaten da seinalerik onera. Patroiak hain errez dakarrenen trainerua, horrek izan den trainerua, orekatuta, nibelatuta eta suelto datorrela. Eta postuak nik uste dut, Miguel, nahikoa finkatuta, laurak ere.
ez dirudi, azkenean San Juan egoerari buelta emateko gai izango denik, areta gehiago esan daiteke Zierbenak segunduren bat edo sartu diola San Juani, eta aldaketa hondirik ez dugu espero. Portugaletek azken 250 metrotan errenta ikaragarria du, 8 Zierbenari, San Juani 11, eta Tirana 15-era ematen duten erabakita dagoela, eta Portuk azkenean estropada lehen kale horretatik amaitzea erabaki du Igor. Bai? Nik uste dut asmatu egin duela, bigarren luzean. Ondo lan bikaina egin dute hortik, eta askotan hoxe egin da, gauzak ondo funtzionatzen duenean, bat ere mugitu ez. Bai besteak ere, ez du inor nabarmen baborrera joan. Portugalete, beraz, lehen txanda honetan nagusi. Gogoratu Bermeon garela, Bermeoko 32. bandera jokoan, San Migueligaren azken aurreko jardunaldia 18. Bai jarriera, 19 eta 29. Portugaleteren denbora, orain Zierbena. 7 segundura 19 eta 46. San Juanek 19 eta 49. Eta Tiranek 19 eta 53. Portuk Zierbenari 7, San Juani 10, Tirani 14 segundutxo. Hau da beraz lehenengo txanda honek emandakoa, eta berehala ohorezko txandan San Migueligako 4 indartsuenak izango dira, Hondarribia, Orio, Kaiku eta Cabo da Cruz, labur Saragandara aurrera. Javier Gonzálezekin gaude hemen, bueno, zorionak. Vale, eskerrik asko. Habéis conseguido ganar la tanda y por tanto rompéis también ese empate que tenéis en la general con Tirán. Sí, bueno, aparte del empate de Tirán, lo que hemos recuperado son sensaciones muy tarde, pero bueno, así nos gusta ver a la jarrillera, a todos los jarrilleros, ¿no? Entrar con solvencia y ganando nuestra tanda. Era tu anteúltima regata, ¿no? Sí, mañana en mi pueblo, en mi villa será la última, ¿no? Y bueno, es una alegría y esperemos ratificarlo mañana en la ría y bueno, y decir agur a todo esto. Enhorabuena, Javier. Vale, gracias a vosotros. Bihar gehiago izango dugu denbora Javier Gonzálezekin ere hitz egiteko. Tarte bat iragarkientzat berehala ohorezko txandan lehen kaletik Cabo, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Kaiku. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Jaun Andreok astear da Bermeoko 32. banderari dagokion azken txanda, ohorezko txanda, lehen kaletik Cabo, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Kaiku, eta une batetik bestera izango ditugu lanean Arraun elkarteak, dena prest eta ontziak egoki kokatuak dira, ez dugu inolako arazorik ikusten eta berehala jasoko dute epailen agindua, bandera txuria gora, Erne Jaun Andreok! Atentos! Bai orantxe! Hasi da leia Jaun Andreok! Ea ba! Momentuz Kaiku eta Hondarribi indartxu. Amasei, 17 segundu. 20 orain. Eta Hondarribik branka aurretik sartu du jadanik. Segundutxo bat Kaiku, Orio eta Kabori ibon. Bai, azken estorbadetan bikain ateratzen ari da Hondarribik, Bai kontxan, bai Portugaleteko azkenekoan eta baita Bilboko erlojupekoan. Hemen Cabo, Gustavo Vázquezenek kuadrilla, Alfonso Díaz patroiganetan. Eta hauek helburu garbia dute laugarren postu hori babestea da erronka Boiroko Galiziarrentzat. Eta ohitu egin gara, Cabo handi egin ikusten, baina begira, hortek ehaztu egiten zaigu, iaz, non zeuden, Galiziako liga jokatzen, eta azken asteburuan egon da, nola da, handiekin, Hondarribia batekin, Orio batekin, Kaiku batekin, lehia. Hondarribiak dena alde du, liga irabazteko, eta gaur badaezpadan azkar hartu du errenta, Hondarribi Kaikuri 2, Cabo eta Orio 3, eta hau hasi besterik ez da egin. Minutu bat eta 18 segundu, ontzi bateko diferentzia. Oendik minutu terbiko lana egin gabe, Ibon. Bai, Hondarribia, lehen esan dudana oso ondo ateratzen ari da, azken 2 astetan, 19-0-6 egin zuen kontxako bigarren jardunaldian, hori egin duen talde batek zer esan asko emango du, eta nik uste dut, errespetu guztiarekin izan da,
lau taldea betan, sasoi punturik onenean, Hondarribia bera dagoela, eta argi gaur marka, 19-19 egin du Portugaletek, Oker Espanago 19-26 dago, Mikel. 26-11, 2003an, Orillo. Jauna, hanginen, orduan. Gaztañazpi eta kompainia. Bueno, hemen Orillo. Eta momentuz kabo azkena da. Hondarribi Kaikuri 3, eta hori lau. Gaur aldaketa batzuk egin ditu, Igor Makazagak batez ere bagorrean, Iñaki Errazti, laugarren eta ostatik, hirugarrenera jetxi du. Andoni Peña, bosgarrengotik, laugarrenera. Alda Pearruti, espaldatik, bosgarren gora. Azkarate, aurretik, Brankari postutik espaldara, eta aurren, Alberdi sartu du. Zer den askotan, eskalera maila baten moduan, egin ditu aldaketak, Igor Makazagak. Eta Jose Luis Kortak bestetik, Kontxako kuadrilla. Hori da, Zarautzen, hain emaitza ona lortu zuena, eta ipagarri egiten zaitoran, iruditan ikuste, 12 trenereuta aurreko pestanea daraman bakarra, gaur Kaikuko bizkaitarra dela. Hondarribi Kaikuri 2, Kaiku pixka bat errekuperatu da, hori lau, Cabo da Cruz 7 da, 100 metro, pasatxo oraindik balitzaren bila doaz, eta Irakoitz Etxeberriarekin izandako elkarrizketatxoa ekarriko dugu orain pantailetara, hauxe da Oriotarren patroiak esan diguna. Bueno, egia esan da liga ez dut pentsatu ligan, ez? Gaur planteatu estropa bakarra, bandera irazteko kapaz gehan, nik uste talia dako, baina ez tegit Morales da noreriko gen, ea nola erantzuten dugu, eta bueno, nik uste tondo bilik galazte guztin, eta gaur kapaz gehan bandera irazteko. Eta balorazio da demoraldiana, bueno, nik uste gehixoiteko kapaz baina ez da gizatik ez dugu nik uste gure maia, no? Baina, bueno, nik uste guztagatu behar duela, ia zeten indaun urte honena izan da, baina, bueno, piskat egoiztak geha, eta hobeto xenek edun, baina ezin izan da, eta horrezik atu eko. Txarpena handia zituzten Orillotarrek, 4 garaipen, baina aurretik Hondarribia. Hondarribiak 6 garaipen eta liga eskura, ez bakarrik lehendikan altxorra dutelako, berdinketak apurtzeko bandera gehiago, gainetikan puntuak ere bai, eta gaur, 4 segunduko abantaila Kaikuri, eta hori, aurkaririk hurbilenekoari, 6 bitraineru, oraindik lehen luzean, Ibon. Bai, nik uste dut nabarmen, Hondarribia eta Orio, biak ibili dira Mokoka aurtengo ligan, eta urte bukaera honetan, Hondarribiak 6 puntu hobea lortu du, gaur ikusten ari garen bezala. Horra ize pixka bada horindik, Ziagora, 17. 41 Hondarribiak. Portugalete baina 11 azkarrago. Kaiku 3. 44, Oriok 47, eta Kabo txanda honetako azkena, hau bera ere, Portugalete baino bizkorrago. Portu 42 markatu du, San Juanek ere bai, lehen dutze horretan, eta horrezko txandakoak aurretik. Eta maniobra ostean, Hondarribi Kaikuri 5, Hori 7, Kabori 9, Hondarribiarrak gozatzen ari dira. Orain ikusgai dagoena, ea Kaiku estropadan berriro nola betxatuko engantzatzeko gauza den. 5 segundura da, lortuko balu 3-4 segundua jartzea, oraindik banderarako lehia hori, biziri legoke. Kabo oso batzean eta Orio dagoeneko ere 7 segundu galduta. Hondarribiarrek badakite hau dela momentua, erabakita utzteko liga, lehendikan ia erabakita zegoen, baina 8 puntu, gaur beste pare bat sartuta hori, pentsa ezazue biharkoari begira, estropada bukatzea bakarrik izango litzatekela, erronka Hondarribiarrentzat eskalifikatuak ez izatea. Horri nahikoa. Hori da, eta begira, horre lehen Portugaleterena bezala, Hondarribiako treniroaren pranka. Hola zetorren. Nolako patxararekin bukatzen duten arraunka. Begira, oso zaldai eta gazten dion. Maniobra ostean lortu tarte hori 5 segundura eramatea Hondarribiak, orain egonkortu egin da. Aurrera zara. Joaquín Rodríguez, Kabotarren ordezkaria daukagu hemen. Muy buenas tardes, Joaquín. Hola, buenas tardes. Bueno, llegamos a esta tanda de honor en esta anteúltima regata de la Liga San Miguel. Cabo cuarta, apretando San Juan, pero hoy podéis respirar tranquilos. Sí, hoy podremos a mejor recuperar un par de puntos, pero bueno, a ver.
todo depende de lo que se haga o de lo que hagan los remeros que están en la mar. Objetivo para hoy. Hoy, pues intentar romper, aprovechando que hoy los puntos van de 12 a 7 o a 5, pues intentar romper nuestro récord que está en 114. Y creo que hoy ya se podrá conseguir. Y de cara a la jornada de mañana, última de la Liga San Miguel. Pues mantener el cuarto puesto, con uñas y dientes, a ser posible. ¿Cómo has visto el playoff? Bueno, dentro de lo que había pensado, de lo que se había pensado, bien, pero muy abierto para mañana. Hay esa pequeña diferencia entre el segundo y el cuarto, pues muy apretado. Esos 2-3 segundos son muy apretados. Pero bueno, a ver, Meira, esperemos que tenga suerte y que vuelva a hacer una regata como hoy y que lo tengamos de compañeros. Mucha suerte para Cabo. Gracias a vosotros. Galiziarrek beste arraun elkarte banek dute San Migueligan, 3 arraun elkarte, eta egia esan Kantabriaren patxalaldia Galiziarrek aprobetxatu hori da, Miguel. Hau tosulutik endu bidazu, hoize esan behar nizun. Azkenen krisiaren, laugarren o bosgarren o zeigarren urtea zemagarrena dugun hau, eta Kantabriarak erortzarekin batera, Galiziarrak gora datoz. Eta argi, Kabo estropan da eta, Orio eta Kabo 2 segunduan dira, eta bestetik begira, gutxitan ikusten dugun irudia, bigarren luzean, itxaso zabalean, eta lau treneruak bere kaletik, bere kalea mantentzen. Gaur ez du epaileak hor, lan askorik. Bi traineru, errenta ederra du, Hondarribi Kaikuren aurretik, hor da Munarriz. Irabaztea gauza ederra da, baina irabaztea beste bandera bat etxera eraman da ibon. Hori da, eta gozatuz, eta txapelduna bezala, Begiratzen ari nintzen, begira Amunarrizek zeinen errez, dakarren traineru. Ia, ahaleginik egin gabe, eskua harra unean jarri, eta ematen du, ez ezango sofan dagoela mandoarekin, hori izaten da seinale ona. Patroi batek, kasu honetan Amunarriz, ikusten denean patroia, ia ahaleginik egin gabe, kasu honetan itxatzen. Traineru egartzen, horrek dena esaten du. Eta argi, Kaiku 5 segunduan, hor lortuko balu orain, Zurinagaren kuadrileak segundure bat laburtzea, estropa edukiko genuke. Lan erditan aurreko txandan Portugaletek 9 eta 51 markatu du. Hor da Hondarribi garbi aurretik. Eta Porturen denborarik Traineru Kaikuri. Koska ederra, ez hartuko dio. 9 eta 26. Ikaragarria. Horrela jarraitzen badute, marka hobetuko dute. Bai, larri bilik. Argi. Kaikuk 9 eta 31, Oriok 9 eta 26, Kabok 9 eta 29. Portu gaino 2 segundu hobeto Kabo bera ere. Txanda honetako azkena. Baina Kabok ziaboga oso estu eman du, baina atera ezinek, Ez du eman beharraren, ez du eman beharraz, hortxe geratu da, atera ezinek ziabogatik. Eta Hondarribiteak Kaiku 5 segundutan dira. Hori urrutiago 11, Kabo 14, baina berdeen arteko burruka ez dago guztiz erabakitan. Eta Kaiku aurten ikusi dugu bukaera, azken luze pikainak egiten. Horra, Korkaz, Manes Aldai, horrean, Xabi Etxebeste, aurten Kaikutik etorretako mutila, Ikaitz Aznar bostetik, Iñaki González, aurten beste nogea, hor postuarekin eginda espaldan. Postuaren jabe, bai. Hori, eta horrean, Gontzalo Carrion. Zarautza horretik edo, Mikelek gutxi gora bera esarri zuen, 14koa, eta ari eutxi di, eta emaitze zino beharekin. Eta Marizkurrenari eman zion azkenengo postu hori nolabait, hor pentsatu eta zelaiarekin eta probaketarekin, da azkenean aprobetxatu erabaki zuen hor bainan. Iñaki Arostegi daukagu hemen, Oriotarren ordezkaria, Txaldeon. Bai, Txaldeon. Beno, San Miguel Liga pixkanaka azkenetan da, berriz ere Hondarribia estropadaren buruan, ez da?
Bai, hasieratik aurri hartu dut, eta hortxe, ebiligia Kaikukin burrukan hor, baina pixkatu hain Kaikukanako galdu dugu, eta hain Kabokin burrukan, hirugarrengo postuako. Bakit bihar bukatzen dela, liga hau, baina balantzea egiterik balduzu ez da? Bueno, bai, ni uste bihar utziko ditugula balantzeak, eta lasaio itzengo dugu bihar, bai. Bueno, zelan ikusi duzu play-offa, gaur? Ba, burrukatu, Meira junda markatzen demorik onenak, baina, gero ia zan, azkeneko luzeak etearrak ona egin dute, eta, maten du Meira nahiko biderauta daukala, baina, ez dakit, bihar oaintzik beste estropa joatu behar da, eta ezer gauza gertatu daiteke. Bueno, ba, sorte on gaurko, eta biharko, Iñaki, eskerrik asko. Eskerrik asko. 6 segundu, Hondarribi, traineru pare bateko errentarekin, eta horiok lana Kaborekin. Hirugarren posturako burruka latza izango dugu hemen. Segundo batean, hori gogorra izaten da, Oriotarrak urte osoan horri bili, Hondarribiarekin borrokan, Kaikurekin, eta orain azken azte buruan, Kaborekin borrokan joatea hori psikologikoki gogorra izaten da, eta orain, hor dauden mutilak, eskarmento hondikoak, gehienak, orain erakutsi behar da, ofizio hori. Eta hor nabarmen ikusten dena da, hemen gu gauden inguru honetan arraunean aritu, eta ura leuna ikusten da, baina hor kanpoan, horre ikusten da, beti dioguna itxasoa, ira egiten bezala, horre haizeak mugitzen du hori, eta eragozpen gehiago izango dituzte arraunerako. 14 kilometroko abiadura haizeak, ikusten duzue, gesien bidez, nondik astintzen dituen arraunlariak. Arraunlari Hondarribitarrak Jaun Andreo, kabantaia hortxe mantentzen da 6 segundotan, Ebator Bilago irugarren. 6 segundoan, Mikel, minutu mordoska bat badaran bate, Bai. Nik uste dut lehenbiziko ziagogatik irten ostean Hondarribiak lortu duela, errenta eta abiadura bere ondoaz. Hauek ere gozkor, Kaikutarrak. Gogor. Eta hemendik agur bero bat bialiko diegu, seguruenik telebistan gaur izango ditugun ikusle berezi batzuei, hain zuzen Bermeo Urdaibaiko arraunlariei. Baskaria zuten gaur, demoraldi amaierakoa, eta estropada jarraitzen izango dira, badakizue, Urdaibai auziaren bueltan izandako zigorraren eraginez, 95 puntuko zigorraren eraginez, 10. izan ditugula ligan, eta ezin 8 honenetan sartu, eta ez dira hemen gaur Bermeoko ikurriñaren bila, hala ere, herriak ikaragarrizko ongi etorria egin zien Donostiako bandera irabazi eta gero, eta herria esan beharrik ez dago, haiekin dagoela, bat eginik eta festa giroan Donostian garaipena lortu dutelako eta ligan ere estropada handiak egin dituztelako eta 4 bandera eder ekarri dituztelako Bermeon. Oida, eta txapelketak, gurutzearekin markatuta zeuduzkaten txapelketa horiek ere. Dendenak irabazi dituzte eta gaur uste dut beste ospakizunen bat ere badutela. Horra Hondarribia. 14 eta 22. Portugaletek 19 segundu gehiago behar izan ditu. Gaur marka dantzan, Jaun Andreo. Kaikuk 14 eta 26 bost. Bai, nioen Oriotarrek gaur beste aldaketen artean aurrekalari ere aldatu dutela. Hendik alberdi da aurrean, baina honek badaki zer den, rankari lana eta zer den espaldian aritzea, eta gaur hortxe da alberdi Oriotarren aurre hortan, rankan. Eta Kabo, 4. postu hori babesten, 14 eta 27, eta hor dago, Begira zer dioen, zenba puntu hori kontuak egiten ari da, Baina argi dago bandera dela hemen erronka Hondarribiarrentzat eta bihar lasai, estropada txukun egin, amaitu, alba da irabaziz, baina presio hori kenduta eta ligaren jabe direla jakinda joango dira bihar Ibaitzabaleko uretan. Askotan, estropada prestatzeko honena hori izaten da, patxara hori. Eta gainera ez ezagun aztu, biharkoa Corte Inglés bandera, tradizioniko bandera dela. Hor Amunarri zentzun genuen azpitik esanez, denok osertzekin eta julenekin, hankekoekin, alegia. Hankekoak egipatzen ditugu, baina haiek markatzen dute ritmoa, haiekin batera gotzeko alegia. Eta Orio duen abantaila hori mantentzen Kaboren aurretik. Segundo pare bat. Llegar al sitio Grandes. Begira Zurinaga. Grandes. Atanka. Tokira heltzeko, alegia. Cuanto más cerca del campo.
atakeko unean gorputzak ez moztutzeko alegia. Horda Kaiku eta Hondarribia garbi aurretik. Pedro Mari abandorekin hitz egiteko abaguna izango dugu, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Beno, espero ziteken bezala gaur Hondarribia dena matera uretaratu da eta zeuek eusten ari zarete, Pedro? Bai, egida, ja hasi gerati txampan ikusi da Hondarribiri, ez dakit beste mentalidadea da, danok atara gogor, bai ikusi da berak aurretik atara dena. Eta hor buru galdu barik, buru mantentzen gara bigarrenik, uste dut estropada on bat egiten garela. Eta badirudi indarrak pasan domenkan amaitu ziren moduan mantentzen direla. Helburua gaurko bandera irabaztea litzateke, ez zaudete oso urrun. Bai, ez gaude urrun baina ikusten da aurretik ia mantentzen bagara horrela, nahiko pentsatzen dugu gaur baitegi da etorri garela irabaztea, baina laurok pentsatzen dut beste harinantzeko etorri gara ikurriña bile, bai ikusiri beste nola doan, bakarrik geratzen jaku zorion du, Hondarribiri. Sumatzen hasiak gara denboraldia bukatzear dela? Mantentzen gara ikusi aste honetan, nahiko gorra izaten da ez da, ikusten zen utilen artean nola puntoi, tentsio punturi mantentzen zela, eta gaur ez da izen, biherre ozta bere berriro zeiatu gara irabazte. Zorterik onena Kaikurentzat, eskerrik asko. Eskerrik asko. Minutu terdi estropada daukatzeko. Nahi du Kaiku baino, nahikoa lan. Hondarribiak hasieran hartu du, diferentzia, hor puskatu du estropada, eta iruditzen zait hori izango dela, erabakigarria. 6 segundu. Hondarribiren errenta garbia da, Erne orain Kaborekin, atzetik aurrera, Orioren parera etorri da, eta bien arteko burruka handia izango da. Berriro, Ibon, berriro, Kaboko gorri hauek azken luzean benetan indartsu. Bai, buruz-bururako badakigu gogorra direla psikologikoki eta bar, eta begira, horra atzetik ibili dira, 2 segundu ere bai, duela minutu bat aurre hartu dio, eta ia orain Orio, ez du etxiko Oriok, hor urgullu ere bada hor, Orio bera ere sarritzen orain txarritzen. Hondarribi, 6 segundu bitraineru Hondarribi Kaikuri. Estropaderek muko marka 19 eta 26koa da Jaun Andreok, eta hori hobetzeko moduan dira Hondarribiarra. Hobetu da dute bai? Bai. 10 bat segunduan. 10 ez dakit, baina bai orain, hoxe, borobilak. 19 eta 16, Hondarribiren garaipena ikaragarria Jaun Andreok, Hondarribiaren erakustaldia. Kaiku, 19 eta 22, Kabo, azken kolpe horretan Orioren aurretik zartu da, Ibon. Bai, pala ere tokatu egintzaio, eta begira, 13 batik, Kabok hori aurre hartu, eta Hondarribiaren zat. Ez zait iruditzen beharko duenik, baina beste puntu bat sartu dio hori. Bai, Hondarribiri hor puntu bat gehiago du gutxiago, biharko amaitu, puntuak bildu, eta kito. Matematikoki ezin dugu esan gaur Hondarribi txapeldun denik, baina bihar deskalifikaziorik espada, horretxekin bakarrik, bukatzearekin bakarrik Hondarribi ligako txapelduna izateke, baina nola gainera, Ibon? Dizdira hondiz, Emeretzi, 16, 76, eta ikaragarria, Orbañanosen kuadrilak gaur egindako estropada, eta kronoa horren lekuko dugu. Kaiku berak Miguel barkatu, errekurra ere hobetu egin du. Bai, 19 eta 22, hemen marka Oriorena, 19 eta 26, 2003an eta txikitu egin du marka hori Hondarribiak. Estropada dotorea egin dute, hasi eta bukatu lehen txampatik, Ibon. Oso ona, lehen aipatu dena, dizdira hondiarekin hasi eta buka, lider batek irabazi behar duen moduan. Biharkoa falta da, eta horra Mikel Orbañanos, eta bere anaia, anai zaharrena, Txomin, laguntzaile biltzen du, hortxe zodiakean, eta begira, gustura asko guztia. Javier Etxebeste, Gari Urangare bai, hor Inigo Jauregi, ikusten dugun beste mutil gaztea, uste dut Hondarribian lehenbiziko urtea duela, eta hor estribo horrezpaldan,
Nafar bat, lezakakoago itxirazoki. Zalez inguratuta hemen Hondarribitar asko ditugu eta Frantziz González Etxabarrirekin gaude hemen, bueno, lehenengo eta behin zoriona. Eskerrik asko. San Migueliako 7. garaipena, ezin daiteke esan dana delako posible hemen, bueno, denboraldia irabazi duzuela, baina ondo bideratuta baduzu, Bai, alaxe da, gure helburua horixe zen, gaur etortzea, bueno, lehiatzea eta estropadan alik eta denbora honena egitea eta posturik honena lortzea, eta ikusi dugu, hasieratik buru hartu dugula eta nolabait esanez nahiko estropada erosoa izan dugula. Garaipena bakarrik ez, estropada eremu ontako errekorra ere hautsi duzu, Bai, alaxe da, 6-7 segundotan uste dut, 10 segundotan hobetu dugula, bueno, horrek esan nahi du kriston maila ematen ari garela, denboraldi guztian zehar, ikusi da hor gaudela ligaren buruan edo zergatik, baizik eta lana oso ondo egiten ari garela. Gaur hemen gertatu dena ikusita, lasaitasun gehiagorekin uretaratuko zarete bihar. Bueno, antzekoa, estropada bukatzea da biharko helburua, estropada bukatu eskero ja liga gurea da, baina, bueno, estropadaetan edozer gauza gerta daiteke gu lehiatzera joango era ala ere, eta, bueno, alik eta posturik onena lortzera. Frantziz, zorionak gozatu, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zorionak Hondarribiari, hau estropada ederra gaur hemen Bermeon, Kaiku bigarren, Kaikuk ere oso denbora ederra lortu du hor duzue, azkenean 5 segundu terdi, eskas. 3. Kabo, eta Kabok azkenean postutxo bat irabazi dio hori. Gero Portugalete, Zierbena, San Juan eta Tiran, zelkapen nagusian Kabok 117 laugarren tokian, San Juan 5. 110ekin, Kabok esan daiteke baita ere helburua baduela. Eta bihar playoffeko bigarren jardunaldia izango dugu jokoan, Meiraren lana jarraituko dugu, eta Hondarribiaren azken estropada, liga borobiltzeko beste dena ematen du nahiko garbi dugula, Ibon. Bai, alaxe ematen du, bai goitik, behitik ere bai, eta hor bageneukan Portugale eta Tiranen artekoa, gaur 85 puntuan ziren, eta bera, Portugaletek 3 puntutako aldea sartu dio Tirani, eta nik uste dut, San Miguel ligan guztia erabaki samarra dagoela bihar, susteko ondirik ez bada, orain, badakigun ora goazen, Ibai Zabalera goaz, gauzak gertatu egiten dira, eta hemen jokatu arte, inork ez du banderarik eramango eta hau ez da bukatuko. Hor da Karpintero, gaur Zurinagari 3 puntu, Garmari 2, Karpinterori 1 eta matematikoki Karpintero patroirik onena izango da denboraldi honetan San Miguel Liga. Lakaixa saria berarentzat, 22 puntu ditu Karpinterok, Aranberrik Berme Urdaibekoak 19, baina ez du bihar arraunean egiterik izango bere arraun elkarteak, eta horregaitik Zurinagak 18 dituelako Karpintero matematikoki zailkapen honetako nagusia dugu. Eta hauxe da gaurko zailkapena patroiei dagokienez, eta orain azken zailkapen nagusia ere ekarri behar dugu pantailetara. Hondarribiak 185 puntu, Oriok 184, 11 puntu, bihar bukatzea besterik ez. Hori da Hondarribiak behar duena, Ibon. Hori da, 12 puntu izango dira bihar jokoan, eta Hondarribiak esan bezala bukatzearekin nahikoa izango du, eta normalean, bueno, azken jardunan dira San Miguel Liga honetan liga erabakita, heldu izan gara, eta nik uste dut hori horren alde, hori ere esan daitekela, ez da? Azken unera arte, ligako borroka horretan sartuta egon dela, ez dirudi lortuko duenik, baina, bueno, nik uste dute hori horren lan honak, Hondarribiaren liga oraindik ere zer ematen du, indar berezia ematen du. Distira hundiarekin gaur Hondarribia nagusi hemen Bermeon, marka ere hor da Jaun Andreok, eta Hondarribiarrak banderaren bila gaur estropada bikain egin dute batipat, lehen bi luzeetan izan dira nagusi. Kaiko Azkarren 3. luzean eta azken luzean Cabo da Cruzean markatu du denborarik onena, Ibon. Bai, hori ez da harrigarri egiten, hauek normalean azken luzea egiten dute, bere lanean orduntxe egiten dute lanik onena azken luze honetan, eta Hondarribiak lehenbiziko eta bigarren luzean hor zabaldu dut arteak gero utzi egin dio, eta hori askotan estrategiaren baitan egoten da, eta gaurkoan bikain atera zaie, eta begira Munarriz, guztu asko, begon deiela Hondarribitarrei.
Oso estropada ederra egin dute hemen Bermeoko uretan. Eta gaitasun handi erakutsi dute gainera. Kaikuk ere oso estropada txukuna egin du. Kabo 3, Orio 4 eta zelkapen nagusian 11 puntu gehiago Hondarribiak. Aukera bakarra dago Hondarribiak liga hau ez irabazteko. Hain zuzen bihar, Hondarribiak hankasartza hundiren bat egin eta deskalifikatua izatea. Eta Oriok aurrena egiten. Noski. Orio bigarren egingo balu, ez luke irabaziko. Orduan bandera kopuruak hausiko luke berdinketa Hondarribiaren alde. Hortxe bandera astitzen, Bermeoko ikurrina, Hondarribiarentzat Jaun Andreok, erakustaldi ederra eman eta gero. Elegante asko bandera, Hortxe Jaun Andreok, Joseba Munarriz, estropada bikaina ikusi dugu gaurko honetan, eta bihar azkenengoa, El Corte, Ingles bandera, eta aurretik playoffaren azken jardunaldi ere bai, Meirak eman du gaur pausua Ibon Gaztañazpi, eguna berdentzat, Meira playoffean, eta hemen Hondarribia nagusi eta markarekin gainera, marka hobetuz. Bai, Hondarribiana ipatu dugu dizira handiko bandera, gaur irabazi duen hau, badirudi liga irabaziko duela eta benetan posgarria, bere dintzat liga, sentsazio hauekin bukatzea, besteak beste, taldeak urren urtea prestatzen hasiak dira, eta ez da broma izaten, asteburu honetan, banderaren bat irabaztea, edo ez irabaztea. Kaiku ere ondo, 19-21, denbora oso ona horrek esan nahi du Bizkaitarra urtean maieran badabilela. Kaboak uste dute 19-20, Oriok ere 19-20, eta denboretan guztiak ibili dira, poliki. Ederki ba Jaun Andreok, hauxe izan da dena gaurkoz, badakizue, gero futbol albisteak, Atletikek ez du hasiera ona izan gaur Granadaren aurka, galtzen ari ziren, orain dela gutxi behintzat azkenengoz informazio izan dugunean, orain badituzte minutuak, hori dena gol festa saioan ikusgai gaur egun albistikaren ostean, orain jarraian aizkola pustu ere bai, Euskadiko txapelketari begire egindako sailkatze saioa. Eskerrik asko eta ondo segi. San Miguel Liga, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu bip sarrerak.